Egunon danori, ongi etorriak, ohiko osoko bilkura honetara, aztergaiari jarraituz, lehenengo puntua, 2019ko uztailaren 24ko osoko bilkuraren akta onartzea hala badagokio, inork esatekorik, zer esatekorik, hau batez onartzen da. Bigarren puntura joko dugu, 2020 ekitaldirako kudeaketa, dirubilketa eta ikuskaritzako ordenantza fiskal orokorraren aldaketaren hasierako onarpena. Lehenengo puntua da, ordenantza batzu datoz bata bestean atzetik, irakurri bozkatu ingo dugu. Baina, miren, zer esatekorik? Gai hauek batzorde informatiboan jorratu genituen, danak baiezkoarekin ateazian, orokorki proposatu zana, izan duzan, gatuko zate, KPI-aren, maiatzeko Euskal Autonomia Erkidegoko KPI-aren igoera, dala 1%, eta gero aldaketa tekniko batzuk, oroar. Kasu honetan, da aldaketa tekniko bat izan duzan. Eskerrik asko, miren, bai alba, Ander? Bai, Ander lehenengo. Bai, egunon, miren argitu guk puntu gehienetan azten ditu egin ginela, eta gure asmoa da geurko honetan, zelan urrengo puntuen zerikusia berdinedekien, egingo dugu gure momentu honetan gure irakurketa guztiari, eta gero puntuz joango gara boskatzen. Hemen ditugu 2020ko ordenantza fiskalen proposamena. Horretarako, 2018ko maiatzetik eta 2019ko maiatzaren bitarten KPI, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan igoera kontuan hartu da, 1%. Esan beharra dago, 2015tik ez dala igoerarik igon. Ordenantza hauetan, gauza batzuk erabat operatiboa dira, gune fisikoen nomenklaturak, erantzi behar diren aldaketak, eta horretan, noski, ados agertuko gara. Zentral termikoari eta autopistari gehiengo zerga jartzearen alde ere agertzen gara. Baina gero, 1%ren igoera fiskala planteatzen dira beste zerga guztietan. Ez dira, EH Bilduk nahiko lituzken ordenantza fiskalak, eta hainbat aukera galtzen dugula ikusten dugu. Alde batetik, ez da progresibitatea lantzeko aukera aprobetxatu. 1% igoera guztientzako da, eta hori ez da erabat bidezkoa. Beste modu batzuk aztertu behar dira, gehien daukienak gehiago ordaintzeko, eta igoerak daudenean, igoera handiagoak izateko. Beste alde batetik, EH Bildu egin ditu bere proposamenak. Trazio mekaniko ibilgailuen zergari begira, obaria planteatzen ditugu gitzien kontaminatzen daben ibilgailuei. Orain dauen, emisio kodeak aplikatuz. Kontenedore marroia erabilera bultzatzeko eta azken finean erreziklapena handitzeko obari sistema bat be planteatzen dugu. Konposta egiten duten erakundek obariak eduki dezatela eskatzen dugu. Hau dana aztertzeko gelditu gara eta espero dugu datorren urtean aplikatzeko gai izango ditugula. Beste behin ere, mai gainera ekarri da duela 8 urte EH Bilduk egin zuen proposamena bera, oraingoan Elkarrekin Podemos, aurkeztu duena, etxebizitza hutsek ordaindu beharreko ibiaren egoera. Etxe huts horiek merkatura urtetako asmoz. EH Bildutik prest gagoz horretan lan egiteko. Eta PSOEk ere egindako ekarpena Elizak ordaindu beharko lukeen ibia ere aurkeztu da eta gu noski ibi hori jartzearen aldekoa gara. Baina beste proposamen bat inzendun, Alicia, udaletxeko eskontzei jarri guradan zergari. Hori ez dugu ikusten. Inork ez duelako ordutik kanpo inongo lanik egiten, eskontza bat egiten danean, alkateak edo zinegotziak izan ezik. Esan bezala, ez dira EH Bilduk nahiko lituzken ordenantzak, 4 urteko izozketaren ondoren zerbait egin behar zenaren kontuan ados egon arren, hainbat kontutan aprobetxatu gabeko aukerak ikusten ditugu. Hori dela eta, oraindik, udaletxe honetan,
guztion datoren urterako etxerako lanak ditugula kontuan izanik, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Ander, zurea da Alba. Bai, egun ondan hori. Bueno, eskerrak emon naiz dizkiodaz lehenengo gasun arloko langilei, 6 hilabete hauetan, lan ez gainezka zauzie, aurrekontuak eta ordenantzak, eta gainera beti laguntzeko prest. Orduan, eskerrik asko. Eta azaldu dizkigute batzorde ezberdinetan, zeintzuk diren ordenantza hauek aldatzeko irizpide teknikoak. Gu gaur abstenitu egingo gara ordenantza gehienetan, ez tekogulako zer esanik irizpide teknikoen inguruen, baina ibiaren ordenantzaren inguruan, arau foralak almentzen duen gehiengoa Boroako zentral termikoari eta autopistari gotzea ospatzen dugu, eta honen alde agertuko gara. Eskerrik asko, Alba, beste edonor, zozer esatekorik, boskatu ingo dugu orduan. Baiezko botoak, eseskoak, abstentzioak. Hirugarren puntura joko dugu. 2020 ekitaldirako trakzio mekaniko du ibilgailuen gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalen aldaketa hasierako onarpena. Bozkaketa egingo dugu zuzenean? Baiezko botoak, esesko botoak, abstentzioak. Laugarren puntura joko dugu, 2020 ekitaldirako ondasun igezinen gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa hasiera batean onarpena. Bozkatu ingo dugu? Baiezko botoak, esesko botoak, abstentzioak. Bosgarren puntua, 2020 ekitaldirako hirilurren balio gehitzaren gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onarpena. Bozkatu ingo dugu? Baiezko botoak, eseskoak, abstentzioak. Seigarren puntura joko dugu, 2020 ekitaldirako ekonomi jarduraren gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onarpena. Bozkatu ingo dugu? Baiezko botoak, esesko botoak, abstentzioak. Zazpigarren puntura joko dugu, 2020 ekitaldirako udal jabari publikoen erabilera pribatibo edo aprobetxamendu bereziaitik ordaindu beharreko tasak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onarpena. Bozkatu ingo dugu? Baiezko botoak, esesko botoak, abstentzioak. Zortzigarren puntura joko dugu, 2020 ekitaldirako kontrolik gabeko abereak batxegatiko tasak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onarpena. Bozkatu ingo dugu? Baiezko botoak, esesko botoak, abstentzioak. Bederatzigarren puntura joko dugu, 2020 ekitaldirako zerbitzuak eman edo administrazio jarduerak burutxaletiko tasak arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa hasierako onarpena. Bozkatu ingo dugu? Baiezko botoak, esesko botoak, abstentzioak. Hamargarren puntura joko dugu, 2020 ekitaldirako Amore Bitatxanoko udalaren jabetxapeko basuetako belardien ustiak eta gaitik tasak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren hasierako onarpena. Bozkatu ingo dugu? Baiezko botoak, esesko botoak, abstentzioak. Bukatu dugu ordenantzaren atala, 11. puntura joko dugu, eta 11. puntua, ohizko puntua da, itxitako ekitalditako fakturak onartu eta ordaintzea, ogasun batzordean aztertu zen, uste dut hau batez onartu zela, zozer esatekorik. Hau batez onartuko dugu? Amabigarren puntura joko dugu, 2019ko udal aurrekontu aldatzea, kreditu gehigarrien hirugarren zenbakidun espediente hasiera batean onartzea. Hau ogasun batzordean
aztertu zen, miren, zozer esatekorik? Ez, komentatu zen bertan eta etzan arazoikan egon. Zozer esatekorik, hau batez onartuko dugu, hau batez onartzen da. 13. puntua, 2020-2021 urterako enplegurako osoaren planaren hasierako onarpena. Hau enplegu sailean aztertu zen, uste dut hau batez onartu zela, ez dizo zer esatekorik? Egun ondan hori, eskerrik asko ondoni. Azkenenko datuak ikusita, Zornotzaren langabezia tasa naiz eta berantzako joera izan lanean jarraitu behar dugu. Beraz, osoko bilkura honetan, 2 urtetarako enplegu plane integrala dakargu bene onespenerako, eta aurrekoetan bezala, plan honen helburu nagusia, langabei, langileei, ekintzaileei eta enpresei laguntza eskaintzea da batik bat. Beraz, guzti hau bultzatzeko, ekintza ezberdinak aurre ikusten dira, ondorengo datozen 2 urte hauetan jorratzeko. Da gehien bat, horrek dire. Eskerrik asko, Gesti, zozer esatekorik, hau batez onartzen dugu? Hau batez onartzen da. 14. puntura joko dugu, kontratazio eta autoenplegua sustatzeko ordenantzaren hasierako onarpena, hau batzorde binen aztertu zen, uste dut hau batez onartu zela, zozer esatekorik? Gaur egungo joera dela eta, esan dugu modu naiz eta orain dela urte batzuk baino beagoa izan, harin hau esan dudan bezala, enpresentzako burua uste handia izaten da norbait kontratatzeko erabakia hartzea, baita ere gogorra izaten da ekintzaileak beren ideiak martxan jartzea, hasierako pausuak batik bat. Hau dela eta diru laguntza hau onartu zen bere momentuan eta horretan jarraituko dugu. Gaur ordenantza honetan onartzeko dakarguzen aldaketak tramitazioa egokitzeko eta errasteko soilik dira. Beraz, alde batetik ordenantza eta inprimaki barriak bat joan daitezen eta bestalde interoperabilidadea erabilgarri izan daiten. Eskerrik asko, teknikari guztiei eta posible egin dozuen guztioi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Esti, zozer esatekorik, hau batez onartzen dugu orduan, hau batez onartzen da. 15. puntura joko dugu, hiri hondakinen tratamenduraren prestazioa Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Moretetxanako udalaren arteko lankidetza hitzarmena onartu. Hau zerbitzu batzordean onartu zen, uste dut hau batez onartu zela, zozer esatekorik, bozkatu ingo dugu edo hau batez onartzen dugu? Hau batez onartzen dugu. 16. puntura joko dugu, Moretetxanon herria garbitzeko hiri hondakin solidoa batu eta tratamendu instalazioa garraiatzeko estolda eta saneamendu sarea garbitzeko eta desinfekzio intsektu eta arratoiak hiltzeko sinatutako kontratuaren luzapena. Hau batzorde berean aztertu zen, zozer esatekorik, hau batez onartuko dugu, hau batez onartzen da. 17. puntua, Gane kiroldegian ur jolasen gune bat jartzeko udal proiektua onartu. Hau hirigintza batzordean aztertu zen. Zozer esatekorik, bai Gezka, zure daitza? Bai, egunon. Bildutik aipatu nahi dugu, puntu honetan proiektua hau ez dugula babesten. Batzordean ipatu egin duen, Ganeko kiroldegian gaur egun beste behar izan batzuk ikusten dugu zela, eta behar izan premiazkoak, batez be. Azken urteotan argi geratu da, piztina bat, hango igerilekue batez txiki geratu dela, sorosleak azken urteetan arazoa da bizukiten bertako aforoagaz, momentu konkretu batzuetan segurtasuna bermatzeko zailtasunak, eta hori dela eta lehentasunek kiroldegian egun honetan beste batzu direla ikusten dugu, eta ondorioz kontrako botoa emango dugu hemen. Eskerrik asko Gaizka, edonok zozer esatekorik, bozkatu ingo dugu orduan. Baiezko botoak, esesko botoak, Hamazortzigarren puntura joko dugu, Izer kalea urbanizatzeko udal proiektua hasiera batean onartzea, hau hirigintza batzordean aztertu zen, bat amatez zozer esatekorik, bai Ander, bai Alba, izan lehenengo Ander, mesedez.
Bai, bueno, Izer, kalearen berriztaketa edo onespenaren hasiera, ezta? 1.300.000 euroko aurrekontu eukingo duen obra izango da, 5 hilabete iraungo dauena. Eta, alde honak ikusten dugu, noski, berriztatzea ondo dago, eta guk argi daukagu ez dugula nahi, bigarren eta lehenengo mailako auzorik. Danak izan behar dire auzotarrak danok berdina gara, eta leku guztiak berdina eta txukunak ikusi nahi dugu. Beste batetik, alde honak, bidegorria, Luis Orongotxeatik, Larrara joango dan bidegorria, hobetzeko edo trafikoa arintzeko balio izango dau. Tamalgarria da, gaur klima aldaketaren eguneko zera, oraindik kotxeak eragin behar izatea olako obrak. Baina, zoritxarrez dependentzia handia da, herritarrena eta norberagandik hasite. Hori apurka-apurke aldatzen joan behar garen gauza bada. Eta alde txarra, kotxeak obra hori ikusita, momentu honetan inguruen 80 piku kotxe aparkatzen dabe eta obra barri egaz, erdira jaitziko da aparkaleku edo aparkatzeko aukera. Hor, tamalez, hor dagozan eta auzoko batzuk agertu dozkuen kesak eta ikusita, zalantzadekiek gero eurek kotzeak eta non aparkatuko daben. Orduen hor, irtera bat beharko dabe, bertako auzotarrak lehen bailen kotxe horiek non izteko. Eta hori ikusita, eta oraindik, zalantza asko ditugunez proiektu honegaz, kasu honetan momentuz astenitu ingo gara, eta joango gara ikusten, bai auzokidekaz eta zein dan, proiektu hori ia hobetu aldogun edo ez. Orduen, hor arte, momentuz proiektu honegaz EH Bilduk astenitu ingo da. Eskerrik asko, Ander. Errazoia dozu. Kasualidade eztabaida sortzen duguna kotxea da. Zurea da itxalba. Bai, egunon barriro be. Guk proiektu honen alde bozkatuko dugu, auzoen berrikuntzak beharrezkoa direlako, are gehiago ni auzo horretan hasinaz eta 33 urte dekodaz eta ez dut obrariko gogoratzen. Orduen auzoetan bizitza egitea galtzen ari da, danetarako hurbiltzen gara jotzen dugu irukunera, eta hau saiesteko beharrezkoa da auzo atzegin ireki eta inklusiboak eraiki eta berriztea. Eta gu horregaitik alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Alba, bozkatuko dugu. Bai, esko botoak, esesko botoak, abstentzioak. Hemeretzigarren puntura joko dugu. Adinekoen eguneko zentro zerbitzuen elizitaziorako baldintza agiriak onartu. Hau gizarte zailan aztertu zan, hau batez onartu zan, zozer esatekorik. Hau batez onartuko dugu? Bai, Ander, zure da itxa. Bai, onartzen dugu, baina, guk azkenean borrokatzen duguna, ez da, zerbitzu privatizatu bari, zerbitzuak publikora pasatu behar dugu zala, eta alik eta enpresak itxi hau parte hartu udaletzeko zerbitzutan. Orduen, alde bozkatuko du, momentu honetan, behar izanak dauzelako, baina etorkizun epe labur baten, eskatzen duguna horrek zerbitzu guzti horiek publiko pasatzera, beste barik. Eskerrik asko, Ander. Orduen hau batez, ezta? Hau batez onartzen dugu. 20. puntua, Nafarroa eguneko zentroan eguneko arreta zerbitzua emateko Bizkaiko Foru Aldundiko gizarte ekintza sailaren eta Moite Etxanoko udalaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea, hau ere batzorde berinean hau batez onartu zen, zozer esatekorik. Hau batez onartuko dugu? Hau batez onartzen da. 11. puntura joko dugu, ondorengo alkatetza dekretuen berri ematea. Ogasun batzordean emon ziren dekretu honen berri, 445, alkatetza dekretua, gerakinak gehitzea onartzea bigarren zenbaki duen diruzeintzako, gerakinekin eta egonkortasun txostenarekin, 901 alkatetza dekretua, kreditu transferentzian bigarren zenbaki duen espedientea, 975 alkatetza dekretua, kreditu transferentzi globalen 3. zenbaki duen espedientea,
1111 alkatetza dekretua, dekretu transferentzien, hirugarren zenbakidun espedientea, horrek izan ziren kontu emon ziren dekretuak. Hurrengo puntura joko dugu, 22. puntua, amets erakunde autonomo dekretuen berri ematea, 72 dekretua, gerakinak gehitzea, onartzea, lehenengo zenbakidun, diruzentzako gerakinekin eta egunkortasun txostenarekin, 126. Kreditu gehigarrien lehenengo zenbakidun espedientea eta egunkortasun txostenarekin, eta 282 zenbakiak kreditua gehitzeko lehenengo zenbakidun espedientea, honei lehenengo amets erakunde autonomotik pasatu ziren, gero ogasun batzordetik eta oin kontu emoten da udalbatza honeri. 23. puntura joko dugu, 2008ko udal aurrekontu gastu eta sarreren egoeraren berri ematea osoko bilkurari eta 2019ko bigarren hiruhilebetako altxortegiko mugimenduaren eta egoeraren berri baita ere. Ordainketaren aipen beresterazpin buruzko hiruhileroko txostenarekin batera. Honeren kontu eman zen ogasun batzordean eta kontu emoten dugu momentu honetan. 24. puntura joko dugu, 1002 zenbakidun alkatearen dekretu berri ematea, Tokioko gobernuari batzarrari eman zitzaion eskuordetzea abokatzea. Dekretu, dekretu hau, da, 1002. Zizla zera, euki badaketa. Itxistezu, bai. Bai, egia da. Bueno, dekretua ondorengoa da. Ohikoa izaten da, udan gobernu batzordeko korunak egiteko arazoak oporraldia dela eta orduen abuztuaren 5-tik 27, alkatearen eskumena da batzorde horretara, junta horretara, iztendotxo zan eskumenak berrironik hartzea, hartu nebazan oporraldi denbora horretan, eta 27-tik horrera, ja berriro gobernu batzordeen esku dagoz. Kontu emon behar da, publikatu behar da Bizkaiko FUE serien, eta bar. Eta hurrengo pontua, 998 alkatetza dekretua, hau eskontza batena da, eta ez da eskuordetzea. Eta hurrengoa dingo, tokiaro bideen oinarriak aruitzen dituen legeraren 21 eta 3. artikulori. Eta udal araudi organikoaren 76 artikulori lotuta. Kode zibilaren 51 artikuluak. Eta toki erakundeen antolaketa jarduera. Eta regimen juridikori buruzko arauaren 54 artikulak ematen dizkidaten eskudantza ezberaturik, ondorengoa erabaki dut. Luciano Martínez Iglesias, Amorite Txanoko zinegotzi jaunaren esku ustea jarraian adierazten den eskontzeko almena. Iban García Redondo eta Mona Lisa Rodríguez Ratei jaunanderen arteko eskontza. 2019ko ustailaren 20an izan zan, eguerdiko 12etan udaletxe hontan. Bigarrena, momentu hontan ari garen eken, udalbatza honeri berri motea, eta hirugarrena, erabakia Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Eta azkenik, 26. puntura heldu gara, eskariak eta galderak. Bai, Ander? Bai. Bueno, gaur lehen aipatu duten moduen klima aldaketaren aurkako kompromiso, bueno, klima aldaketaren aurkako eguna dela gaur, eta kompromiso zehatzak hartzeko EH Bildu mozio bat sartu zuela. Mozioa zergaitik, gure bizitzako esparru guztietan eragina duen eta areagotuko den larrialdi klimatiko baten aurrean gaude, eta egoera hau datozen urte eta markadetako agenda baldintzatzera etorri da. Planetarentzako eta gure ongizaterentzako mehatxu nagusinetarikoa baita, benetako zibilizazio erronka bat. Mundu mailako eta Euskal Herriko egoera eta joerak ez du baikortasunerako tarte handirik usten, are gutxiago geldotasunerako. Mozio honen bitartez, egoeraren larritasuna aitortzea dugu helburu. Larrialdi klimatikoari behar besteko, arreta ipintzeko asmoarekin, aurrerantzean politika publiko guztiak larrialdi klimatiko egoeraz kutsa daitezen. Hori horrela, EH Bildu, Zornotza, udal taldeak mozio hori ingurumena eta zerbitzuen bileran tratatzea erabaki gendun
bozeramale batzordean. Zertarako? Plangintza, neurriak eta politika eraginkorrak garatzeko pisuzko konpromisu hartzea eskatzen duelako. Zornotza eragin zuzena duen hainbat faktore ditu. Fosilen erregaiak, zentral termikoa. Autopista, kotxearen, aipatu dute moduen, kotxearen dependentzia. Abiadura handiko trena, autopista elektrikoak. Arazoak aztertu eta erabakiak norabide zuzenean jarri behar ditugu. Gu prest gaude horretan lan egiteko. Eta azkenik, EH Bilduk bat egiten du larrialdi klimatiko egoera dela medio gaur irailaren 27an deituta dagoen greba, paro eta mobilizazioekin. Eta herritar guztiak parte hartzera animatzen ditugu. Eskerrik asko, Ander. Besterik? Beste galderarik? Publikotik etorzari jente, bai. Hartu mikrofona mesedez, esan zure izena eta bizena eta hitz egin. Ez? Bai? Oin bai, ez? Bale. Iratei ez naz, da Zornotzako harrera... Barkatu, alkate jauna, sesioa bukatutzat eman behar dozu eta gero... Bueno, sesioa bukatutzat ematen dugu, Arabak horrela dinolako, eta zurea daitza, bale? Bale, egunon, Iratei ez naz eta Zornotzako harrera taldean izenean nator. Bueno, berez herri lanaren bitartez Sabadell bankuarenak ziren etxe bizitza bi okupatu gendu zen. Okupatu ziren eta hori, bueno, ja behin banku, bueno, hori eginda harrera proiektu bat jarri zan martxan, bai, gaur egun pobreziagoeran eta legeria, bueno, estrangeria araudiak lana galarazten dien 4 familia bizi dira bertan, 17 pertsona, 9 umeak dira, hartu dira erabakia Zornotzan egonkortzeko, bai. Karmengo ama ikastetxean, gero Larreako ikastetxean eta Narmariko ikastolan dauz gaur egun umeak. Gaur oinarte herri elkartasunak lagunduta indere aurre familia hauek, baina, bueno, behin etxe bizitza hartako giltza jaso derezenean, unitate familiar moduan reagrupatu eta haien bizitza normaltasunez egiteko asmoa eki herrian. Zornotzako udala gaur egun jabetza titulu bat, alokairu kontratu bat, edo jabearen baimena eskatzen ditu etxe bizitza baten erroldatu alizateko, titulu baimentzaile gisa. Bai, eta hori indarrean dagoen errolda legea urratzen du. Horrez gain, etxe bizitza zein erroldatzea galarazten dieten pertsonentzako errolda fikziziorako, hau da, udaleko zerbitzu sozialen jarraipenarekin erroldatzeko aukerarik ez dago, legeriak aurrekusten duen moduan. Egoera honi dagoeneko Bizkaiko hainbat hirik irtenbidea eman diotela bai, esan nahi dizuet, adibidez Bilbon, Barakaldon, Getxon, Arrigorriagan ja neurriak hartu dira, bai. Orduan gatoz eskatzera apur bat, hori, legeria aldatzea, erroldatza bera eskubide bat da, eta hori gatoz eskatzera, herritarrontzako, ez, danoko eskubide berdinak okitzeko. Bueno, badakigu ongitorrikokin eta kontaktuan egon zariela eta berez hitz egin da dagoela, baina jakin nahiko genuke ordenantza hori noiz jarriko da indarrean. Barkatu, bai, gure bozui hitz egin, bai. Ez. Nire ongitorriko galdera berdin izen, da, ez, oin hilabetez gaera baten genuen, ez hauskuen, bosera maila, batzordea edo onartu zuela, por unanimidad edo esaten dena, ordenantza hori bultzatzea, eta galdera da, zelan dago asuntu, ze kompromisoa hartu zeinuen, udaletxe hauteskunde ostean, onartuko zela eta, baina ez dakigu, borradorein badan, edo ez, esun asmoa zein den. Barkatu, hemen, batxutan naztu egiten gara terminoakaz, eta gero ez dugu
ondo zentretan atzuntua. Gu ez ginen geratu ordenantza bat itea. Gu geratu ginena, zan, juridikoki ia zirten bide dauzen. Azken finean, enpadronazioa ez da problema politiko bat. Azken finean ez da edo alderri batek, edo beste batek, da juridikoki gure zerbitzu juridikoak adostea eta lege bat ez da gurea. Beriz, guk ezin dugu aldatu lege hori. Hori legea, kortetan aldatu lege. Beraz, guk egingo duguna da, parkatu. Guk egingo duguna da, zuen eskaera, gure zerbitzu juridikoekin aztertu, eta ia irten bide bat badau, eskatzen duzuen aurrera eramateko. Hori egingo duguna. Bestiok, guk alderdi politiko moduan, ez dugu inongo arazorik. Oin bai. Berez legeria badau, eta berez, Zornotzako herriak ez du legeri hori betetzen. Erroldatzeko legea ez da betetzen, bakit ez dela zuen legea, baina eske zabize betetzen, goitik datorki zuen lege bat. Gaur egun, egon behar da, modu bat, pertsonak ez badiekien modurik zertifikatzeko etxe baten bizi diela, udaletxak eman behar du rekurtso bat, zerbitzu sozialen bitartez, edo udal zertzutan enpadronatzeko, rekurtso hori egon behar da. Eta Bilbon egin dere, Getxon egin dere, Arrigorriagan egin dere, igual ez da kostino politiko bat, baina bai borondate politikoko gauza bat, martxan jartzea hori. Nik hartzen dudan konpromisua da, juridikoki aztertuko dugula, eta juridikoki almantzen badau, jarriko gara kontatuen zuekin, eta jakin guratzue zer aldan eta zer ez dan. Eta horretaz aparte, guk ez dago inongo arazorik, lankidetzako mailak egitea, non gure zerbitzu juridikoak, zein zuet nahi dozuena etor daitela, eta aztertu gaia, inongo arazorik. Ongi gongo litzateke, azkenan gauza hauek azkenan administratibeko asko luzatzen dire, 3 hilabete dire, eta familia hauek dauz emergentziasko egoera baten. Orduan gauza hauek, hortan datza bai gure interesa mugitzean. Legeria egina da, egin behar dana da, udaletxa legeri horri egokitu. Orduan egingo duguna da horrengoa. Bukatzen dugunean hau, mesedez itxizu sakean zure kontaktua, dituko jatzu bilera tekniko batera, eta naztertuko dira gauzak, bale? Bai, parkatu bego, bai. Egunon, lasai, egunon danori. Honen inguruan esan nahi dutena eta araudiari begira, egia da araudia bat dagoela zentzu horretan, eta araudi horrek ezartzen duena da, benetan udaletxeak, udaletxanen lan bakarra zentzu horretan dela, ziurtatzea pertsona horiek etxe bizitza horretan bizi direla. Horretarako ez da zertan eskatu behar ez kontraturik, ez jabetza titulurik, ez ezer bakarrik bere eskumena da egiaztatzea hor bizi direla. Hori egin daiteke udaletxeko udaltzaingoaren bitartez horra gerturatuz edo dana dalakoa. Eta kontuan eukin behar da, legediak hori esaten dagoela, eta kontuan eukin behar da, gainera hori ez egiteak edo eskatzea legeak aurre ikusten ez duen ukan behar gehiagok, zer suposatzen duen, hau da, oinarrizko eskubideen urrapen bat, eta hori auzitegi konstituzionalak berak ezarri dugu ez, azkenean oinarrizko eskubide, hau da, pertsona horiek erroldatzen espaldin badira, ez dute eziketarako eskubidea, herri honetan ez dute eziketarako eskubidea aukiko, ez dute ez da osasunerako eskubidea aukiko, eta auzitegi konstituzionalaren arabera, hori oinarrizko eskubideen urrapen bat izango litzateke, eta orduan udaletxak bai fiskalizatzeko gaitasuna daukala, baina ez benetan ukan behar horiek betetzen diren edo ez esartzeko eskumena. Hau da, demagun okupazio bitartez, etxe bizitza horretan norbait erroldatu daitekela, udaletxak naiz eta egoera fraudulento bat dala aurre ikusi, ez dauka eskumenik esateko edo errolda ukatzeko kasu horretan. Hau da, fiskalizatu behar duen gauza bakarra da, benetan okupazioan edo ez, edo fraudezko egoera baten edo ez, pertsona hori etxe bizitza horretan bizi dela. Orduen, zentzu horretan ezin daiteke, uste dugu guk ezin daitekela legearen beste interpretaziorik erabili. Eskerrik asko, bego. Bai, zue. Beste donorrik zuzer esateko? Bueno, por centrar esaten dana. Zun mesedez itxi kontaktuan, guk egingo dugu, ipiniko dugu mai bat hau lantzeko, gure zerbitzu juridikoekaz eta zerbitzu sozialekaz, eta bueno, ikusiko dugu dauzen aukerak eta albidetuko dugu legeak izten dozkun neurrian. Besterik? Beste zozer esatekorik? Bukatutxat, moten dugu udalbatza hau, guzatxu bat zinegotxi, gero euskarazko jardunaldia dekogu, emetik ordu erdira gutxi gura bera. Eskerrik asko da nori.